¿Y si lo explotamos todo? ¿Y si lo explotamos todo? Llueve en agosto, gora lo nuestro, no han dado las 8 y ya está subiendo. Pelis de punkis, montajes de polis, transmaribi, bollos y putas en manis. Gente puntera, peña que inventa, van a traer el progreso a esta tierra. Cállate un mes, saudalo txagarria, bambata, latifa, tanegu gorriak. Fiesta en tu casa, vodka de fresa, sale a la calle, aquí se socializa. Triquis y gonas, talos y queta, socialdemócratas entre sus rejas. Fachas con cresta, reinas sin casta, nescas en gastes pintando pancartas. Litros speed marihuana, marrana en la cama y que no lo parezca. ¿Y si lo explotamos todo? ¿Y si lo explotamos todo? Muertas en vida, presoak etxera, di lo que quieras de buenas maneras. Herriberatik a Bilbo, jueves a domingo se dice gau pasa. Diosas en chándal, artes sin prensa, superliteratas que un día lo petan. Hijos de Aitacho, puerros y lecas, si poco nos quieren, ¿por qué nos visitan? Gure maderos, yonkis de Lego, pijos y pijas euskaras, por cierto. Coles de pago, gente sin techo, Askatasuna, la diosa del pueblo. Ilustres ancestras, amoñas paganas y tontas del culo con kilos de pasta. Buena cantera, señoras borrachas, el credo kalean da la militancia. Ladrones dauzkagu de toda la vida, con culo en sillones de diputaciones, cachondos perdidos de las tradiciones de tardes de toros, nos vemos en misa. Modernos del palo, bacalas con raza, mediocres con libros escritos a palas. La creme de la música patria, comiéndole mierda a la industria de España. ¿Y si lo explotamos todo? ¿Y si lo explotamos todo? Eskerrik asko. Ilusio aldatu databil gure herrian. Eta aldaketa nahiak hartu ditu auzo, ospitale eta fakultateak. Soluzio erreal eta zehatzak bihar ditugu. Etxebizitza eskubidea da eta bermatuko dugu. Osakidetza zutik jarriko dugu. Unea iritsi da. Ilusio berri bat abile Euskal Herrian. Sentitzen duzu? Aldaketa da orain. Bozkatu Euskal Herria bildu. Orain bai, ekitaldia astera doa. Jaso ditzagun txalo zaparrada batekin, Maider Morraz, Arrasateko alkatea, eta Gipuzkoan hauteskundeak irabaziko dituzten EH Bilduren zerrendakide, Nerea Kortajarena eta Arkaitz Rodriguez. Txaldeon danoi, ongi etorri, eskerrik asko, danoi ona etortzeagatik, eskerrik asko nere Arkaitz, gaur ona gerturatzeagatik, eta baiarako jende guztia, guretzat beti be ore bada gure herrixen jendi hartzia. Bueno, hasiko naz nire interbentzioa gogoratzen oin urtebete dela, nola izan ziren hauteskunde municipalistak, kanpaina hemen hasi zan, kulturaten hasi zan, kulturateko klaustruen hasi zan, eta bukatu zan Severon.
Ez da, igual kasualidadia pentsako batzu, baina nik ez dut uste kasualidadia dela. Baizik eta datorrena ikusteko beste olako keinu bat. Izan ere, hemen hauteskundiak izan zirenien igaz, beheneukan bi gauza oso importante. Bat da ilusioa eta beste bat da proiektua. Hori izan zen, zelabaitz gure motivazioa hauteskundi horiek aurrera ateratzeko. Hemen egin genuen zerrendaren aurkezpena eta egon zen, kanpainaren inguruan lan asko. Lehen hau ere lan asko egon zen. Eta ikusten dut oin be lan asko egiten ari garela. Lan guzti hori ez da posible izen espaldin bada zuengatik, gure komunitateagatik. Gure komunitatea konprometitua da, gure komunitatea langilea da. Eta badaki, hauteskundiak fan, hauteskundiak etorri, nun dagoen eta zer nahi duen, dala herri honen askatasuna. Oin eta kanpaina edo Bilbon egon ginenetik, ikusten dut bi gauza bardin-bardinak, ilusioa eta proiektua. Eta jente konprometitua proiektu horren atzekaldian. Eta horregaitik uste dut, tartorren domeka honetan, gauza bera errepikatuko dela. Eta garaipenera joango garela. Hori da uste dutena. Uste dut errepikatuko dela. Herri honei eskerrak eta herri honetan gertatutakoa errepikatu da, seguk aldaketa baten biherra ikusten gauen, eta uste dut Euskal Herriko 3 herrialde hauetan ere aldaketa beharrezkoa dela eta aldaketa hori sentitzen dela, eta ilusio berezi bat dabilela. Horregaitik, norbarako bakotxak, aste honetan, aste bete falta jaku, gutxi hau, eta importantia da, norbera bere lagunekin, bere zenitartekoekin, onduen daukianakin, galdetzia bata bestiari, ia aldaketa bat behar dugun, eta aldaketa hori nundik etorriko dan, eta nork lideratuko duen. Eta lideratuko duena EH Bildu izango da. Dudabarik. Eta, bueno, hau esan da, iaz naz luzatuko, eta ongi etorriza emun gurutzet berriro Arkaitzi eta Nereari, Nerea Kortajarena, EH Bilduko Gipuzkoako zerrenda burua, torri holtzara, eta mila esker zure lanara. Atzaldeon, Arrasate, atzaldeon, benetako plazerra da gaur hemen egotia. Egia da, lekuz leku gabiltzan honetan, batek batzutan perspektiba galdu egiten dula, baina pentsa ez. Ja sartu gea, kanpainako azkeneko astean, azkeneko txampan gaude, gatoz nekatuta, aitortuko izue. Baina nekeik ez da olako ilusioa, olako sentipenak, olako goxotasuna jasotzen da lekutan, haseke mila esker hemen egoteagatik, gurekin egoteagatik mundialak zeate. Eta hori esaten detela, egia esan gaur aitorpen bikoitz batekin hasi nahi nukeen ere hitzartzea. Batektik Tolosako ekitaldia posible egintzen duten guztioi, egun hori eta goiz hori magiko egintzen duten guztioi. Guretzako ikaragarria izan duzanan bizitakoa, erakutsi genuen beste behin ere superpotentzia emozional bat garela, ikaragarria izan duzan bizitakoa, eta indar horrekin onera etortzea benetan oso polita beraz, hemendik mila esker guztioi bizitakoagatik. Eta, bueno, kanpainak ere izaten dira sekreto txikiak kontatzeko momentuak eta bigarren eskertza La Furiari. Igual inork ez du pentsatuko, baina niretzako ohore handi bada gaur hemen La Furia ikusi eta bizi izana. Sekula enun pentsatuko holtza konpartituko nukenik La Furiarekin. Benetako plazerra izan da.
eta pertsonala politikoa dela esaten denez, esango dizuet, espero etzaigun lekuetatik, nahi etzaigun lekuetatik, eta batzuetan onartzen netzaigun lekuetatik, sormen politikoan eta politika egiten aritzea konpartitzen dugula Lafuria eta biok, eta benetan plazerra dela gaur hemen ratu hau konpartitu izana. Eskerrik asko. Ukaezina da oso momentu berezia bizitzen ari gerala, oso berezia izaten ari da kanpaina aurrekoa eta bereziki azkeneko egun hauek, oso momentu berezia da. Egia esan, pentsatzen geldituta, bateko hain, ikusten duenean noraino iritsi geran, pentsa, zenbat gauza eta zenbat bizipen etortzen diren gogora. Eta esango nuke ilusio hau momentu berezi hau konpartitzen ari gerala zuetako bakoitza. Oso momentu ilusionagarria dela Euskal Herria Bildu osatzen dugun komunitate honentzako, eta ikusi besterik ez dago ekitaldi guztietan gertatzen ari dena, geroz eta gehiago gara Euskal Herria Bilduk, gero eta jende gehiagok daka konfiantza gugan, gero eta jende gehiago bilatzen du erreferentzialtasun bat edo referentzia bat Euskal Herria Bildun, eta gertatzen ari den beste gauza bada. Inoiz Euskal Herria Bildu babestuko ez zutela pentsatzen duten horiek ere guri begirari dira eta gure gana hurbiltzen ari dela. Eta hori ez da kasualitatea, Gipuzkoan bakarrik gobernatzen ditugun 51 udalen ereduak ekarri gaitu oneraino. Bertan, lanean jota fuego dihartuten alkate, zinegotziek egiten duten lan horrek ekarri gaitu oneraino. Jendeak han egiten dugun udalerri hauetan eta oposizioan gauden lekuetan ikusten gaitu, ikusten dute nola egiten dugun politika, ikusten dute gertuko politika bat egiten dugula, ikusten dute interes kortoplazistak eta alderdikoiak alde batera utzita herritarren kezka horiek praktika politikora ekartzen ari gerala, eta ikusten eta errekonozitu egiten dute, eta ikusten ari gerana da Euskal Herria Bildu probatzen duenak errepikatu egiten duela, eta segurazki horren adibide argia ere bada Arrasate eta zuen bailara osoa. Eta horri esker, egindako lan horri esker, erakutsitako moduei esker, politika egiteko beste modu batzuk badaudela eta politikan egoteko beste modu batzuk badaudela erakusteko saiakera horri esker, gaur Euskal Herria Bildu gobernatu dezakeen indar bezala ikusten dute herritarrek, eta hori izugarrizko lorpena da. Hori izugarrizko lorpena da, zientoka alkate zinegotzik egindako lanari esker da, eta hemendik txalo bero bat eskatu nahi dizuet beraientzat. Eta, bueno, astelen gorria da gaur, astelen berezia izan dugu gaur, baina ikusi da, gabarran kontua pasata, hasi dela kanpaina, eta kanpaina ere hasi dela berotzen maila batean, ezta? Eta kanpainaren bigarren aste honek utzi dikun giro horretan, nik itzen egin nahi dizuet bi kontutaz, ereduetaz eta esperantzaz. Bi kontu horietaz. Iruditzen zait, momentu honetan erabaki horrak direla. Ereduei hitz egin da, Osakidetzaz hitz egin behar da ezinbestean, ez? Hemen izan zen uten okerrez banago pasadan astean Rebeka Ubera, izan zen uten aukera Osakidetzaren egoerari buruz berarekin luze eta zabal hitz egiteko, baina Osakidetza ez da kaso isolatu bat. Egiteko modu baten paradigma bada. Egiteko modu baten isla da Osakidetza. Politika egiteko eta zerbitzu publikoak ulertzeko modu baten isla da Osakidetza. Eta Arrasaten eta Debagoienan ondo dakizue zer den hori zuen azaletan, zuen gorputzetan bizi izan dezutelako. Osakidetza es el ejemplo de cómo un buen servicio público entra en declive por las decisiones políticas adoptadas
privatizaciones, falta de financiación suficiente, falta de inversiones, falta de planificación y cuando se pone en manos de malos gestores, ¿no? Hemos vivido situaciones, ceses, dimisiones, hemos vivido el escándalo de las OPEs de Osakidetza, hemos vivido situaciones de todo tipo y la realidad es que si Osakidetza hoy se mantiene es gracias al esfuerzo, al compromiso y al trabajo de los miles de profesionales que desempeñan allí su trabajo. Eta gu ez gaude hori onartzeko, ez gaude horrekin konformatzeko, ze Osakidetza ere bada nolabait herritarren anbizioa murrizteko saiakera moduko bat, ez? Trasladatzen dana da horrekin konformatu behar dugula. Eta gu ez gaude horrekin konformatzeko, ez gaude hemen dagoenarekin konformatzeko, herri anbizioa berreskuratu nahi dugu guk, eta horregatik hain da garrantzitsua Osakidetza berriro ere zutik jartzea. La tan necesaria regeneración política que necesitamos en Araba, Gipuzkoa y Bizkaia pasa por la puesta en pie de Osakidetza. Herritarren desio eta eskaerekin bat egiten duen zerbitzu publiko referente bat izan nahi dugu. Dakitenei entzunez, dakitenak Osakidetzaren kudeaketan jarrita, ez lagunak kudeaketa horretan jarrita. Gertuko Osakidetza hori berreskuratuz, lan baldintza duinak bermatuz. Hori da gure eredua, herritarrek eta profesionalek hainbestetan eskatu diguten eredua da hori, eta horretan saiatuko gara. Zuek ondo ezagutzen duzue, beste gai batzuetan ere, gure eredua zein den gure zerbitzu publikoak ulertzeko modua, hemen Arrasaten eta Bailara osoan ezagutzen duzute gure ekiteko modua eta gure zerbitzu publikoak ulertzeko modua, eta uste dut gainera guk ere badugula hortan asko ikasteko eta zuek markatutako bidetik jarraitzeko konpromisoa hartzen dugu Legebiltzarrean irekiko den bide honetan eta herritarrek jartzen gaituzten leku horretan. Politika ulertzeko beraz eta egiteko bi modu argi ditugu, egungoa bata, gaur egun dagoena, dena berdin mantendu nahi duen eredu hori eta eskualde honetan garatzen ari zareten eredu hori. Eta apirilaren 21 hemengoaren aukera egiteko aukera izango dugu. Eta ziur gaude, Euskal Herria Bildun ziur gaude, konbentzituta gaude, eredu honen, gure ereduaren alde egingo dutela herritarrek. Ziur gaude eta ez izan zalantzarik. Politika ulertzeko moduak eta esperantza. Esperantzaz hitz egin nahi nuke orain. Honela kantatu zuen, gogoan baldin badezute Maialen Lujanbiok azkeneko bertso txapelketa nagusian. Bultzain bat borroka ederren martxari, kontrapiso eginez eskuin balantzari, txapela bete indar mingaina dantzari, borroka irabazteko desesperantzari. Borrokarako eta esperantzarako dei egin zigun Lujanbiok, horrela konpainia honetan eta bereziki azkeneko egun hauetan beldurraren eta desesperantzaren mezuak entzuten ari gera. Beldurra eta desesperantzaren mezuak ageri eta auspotzen ari dira. Uste dugu bizi dugun momentu honetan, aro aldaketa baten gauden honetan, azkartze prozeso bat bizitzen ari garen honetan, ez dela beldurra eta desesperantzaren mezuak auspotzeko momentua. Herritarrek momentu honetan badute nahikoa kezka, badute nahikoa egonezin, bizitzen ari direnarekin, etorriko denarekin, eta horrek uste dugu horrek eskatzen duela arduraz aritzea. Erronka handiak ditugu esku artean eta guri dagokiguna da hoiei ekitea, segurtasun berriak eskaintzea. Galdera berriek erantzun eta soluzio berriak behar dituzte, baita aliantza berriak ere. Lehenaldiko erantzunek ez dute dagoeneko balio. Ez du dagoeneko balio beti egindan hori oneraino berriro ekartzea. Eta gutxiago, orain arteko aliantza horiek. Horiek ere, 21. mendean ez dira baliagarriak. Errotonda batean sartuta eta birak eukir gaituzte azkeneko urte hauetan, eta bada
bada garaia errotonda horretatik ateratzeko, aurrera, urrera eta urrunera egiteko. Bada garaia, hau da momentua. Bizitzan, zuetako askok gogoratuko dezute ze importantean diren lehenaldiak. Lehenaldien garrantzia, bakoitzari ekarriko dio burura gauza desberdina, baino lehenaldiek markatu egiten gaituzte, gure bizitza markatzen dute, eta inoiz hasten ez diren momentuak izaten dira lehenaldiak. Irriparrak ikusten ditut, beraz, lehenaldi horiek gogoratzen dituzu hemen zaudeten askok. Begira, historia egiteko eta lehenaldi bat idazteko aukera irikitzen ari zaigu parez pare. Historia eta lehenaldi hori idazteko aukera hori benetakoa da, momentu honetan, erreala da, eta aurreainari eta etorkizunari lehenaldi hori eskaintzeko aukera irekitzen ari zaigu parez pare. Lehenaldi hori bizitzeko momentua da, eta gozatu eta bizitzeko momentua denez, uste dut horren kontzientzia hartu eta horri heldu behar ditugula. Izan eta lortu dugu aukera hori erreala izatea. Erreala da, benetakoa da, eta apirilaren 21 gertatzen dena gertatuta ere, ez dakigu ze gertatuko den, badakizu ezein kesta saltza dakagun egun hauetan, ez dakigu ze gertatuko den, baina ziur euki gauza bat. Apirilaren 21 aurrera, ezer ez da berdina izango herri honetan. Ezer ez da berdina izango herri honetan, eta hori lortu dugu. Bagoaz, historia idaztera. Horregatik eta lehen bizipen horiek sortzen duten zirarratik, historia eta herri honen etorkizuna idazten jarraitzeko daukagun aukeragatik, beldur eta desesperantzaren mezuen aurrean, ilusio eta esperantzaren mezua ekarri nahi dugu gaur arrasatera. Ilusio eta esperantzaren mezua. Euskal Herria Bildu esperantzaren erole aktiboa da, zue guztiok, gu guztiok gara esperantzaren erole aktiboak, eta hori da gure jarduna hemendik aurrerakoa. Esperantzaren erole horiek izatea. Hori izugarrizko ardura da, pozez egin behar dugu, eta benetan uste dut horretatik aldaketa aro bati aukera irekiko diogula. Aldaketa aukera posible da, aldaketa hori ukaezina da, aldaketa behar dugu, eta gobernantza eta lidergo berriak behar ditu gobernantza horrek. Eta humiltasun politikotik esango dizuegu, Euskal Herria Bildu prest dagola, gai dala, baino batez ere prest dagola, lidergo hori hartzeko, aldaketaren lidergoa gure bizkar hartzeko, gure esku hartzeko. Konpromesua dugu, aldaketa gogo hori, desio hori, nahi duten guzti horiek ordezkatzeko. Eta gai gera, prest gera, eta nahi dugu, lidergo berri hori hartzeko prest gaituzue. Herritarrek mandatu argi bat utzi ziguten azkeneko hauteskundetan, eta ziur gaude apirilaren 21 ere bide beretik, herritarrek boto kutxak gehiengo berdintzale, aurrerakoi, soberanista eta abertzalez beteko dutela. Euskal Herria prest dago, Euskal Herria Bildu prest dago, mandatu hori hartu eta egikaritzeko. Hori da gure konpromisoa. Argi dugulako ezin dela politika egin herritarrei bizkar emanda. Ezin dela politika egin herritarren desio eta nahiei bizkar emanda. Eta egun hauetan, esango nuke Sokratesek esandako gauza bat, nahiko modan egon daitekela. Decía Sócrates que el secreto del cambio es centrar toda nuestra energía no en luchar contra lo viejo, sino en construir lo nuevo. Eso lo dijo Sócrates y diría que sería de bastante actualidad
un día como hoy. Nosotras construimos el futuro desde hoy, cada día somos más y a partir del domingo Euskal Herria Bildu será un lugar de encuentro para más voluntades. Guk gaurdanik eraikitzen dugu etorkizuna eta gero eta gehiago gara. Gero eta gehiago gara. Zaizue, bada momentua, ateak eta leihoak ireki behar dira zabal-zabal, ateak eta leihoak ireki behar ditugu danon artean, haize berria sartu behar da Euskal Erakundetan, baita Jaurlaritzan ere, eta momentua da horretarako. Momentua da horretarako eta aukera dugu horretarako. Izan gaitezen konplize horretan. Orain tokatzen dana da, lana gogotik egitea. Lana gogotik egitea. Ez despistatu inkestekin. Lana gogotik egitea geratze zaigu. Astebete dugu, gure ilusio hori, gure desio guzti horiek, gure postasuna leku guztietara barraiatzeko. Egin behar dugu ilusioz, egin behar dugu pozik, egin behar dugu itxaropenez, alaitasunez, irripar handiak jantzita. Zoriontsu eta pozik egoteko motibo asko ditugulako. Ilusio hau barraiatzea izugarrizko ardura da, baina oso ardura polita delako. Boto bakoitza izango da erabakiorra, bakoitza. Boto guztiak izango dira erabakiorrak. Eta uste dut, zuek, Euskal Herria Bilduko komunitatea osatzen duzutenok, inork baino hobeto ezagutzen duela zein den formula. Itzegin albokoekin, konbentzitu, seduzitu, hartu kafeak, hartu ardo bat, esan, ze bizitzen ari garen, ze aukera dugun aurrez aurre, konbentzitu aldaketarako momentua hastera doala. Eta aitorpenekin hasi denez hitzartzea, halaxe bukatuko dut. Hauteskunde aldi bakoitza irekitzen danean, konplizidade handiak sortzen dira, momentu bereziak sortzen dira, eta guk kotxean badugu abesti kutxun bat ere. Oraingoan tokatu da Bineska Gazteren abesti bat, eiren abestia. Nik ez dut kantatuko, ez dakat abilezi hori. Baina abestiak esaten du, seguro nago, baino gero ez. Baino bihozkada batek dio baietz. Seguru nago, baino gero ez, baino bihozkada batek dio baietz. Uste dut, gu denon sentipena biltzen duen abesti bat dela, oso hitz gutxitan erakusten duela ze bizitzen ari garen, ze momentu bizitzen ari garen, ze garrantzitsua den momentu hau, eta uste zuek ere bizi izan zenutela, aurreko hauteskundetan, maiatzean, bizipen horiek eman zirela, eta orduan bihozkada errealidade bilakatu zela. Maider Morras, hemengo alkate da, eta bailara guztian, Euskal Herria Bildu, dago gobernuan. Bihozkada horiek, zuetako bakoitzaren bihozkadak bilakatu behar ditugu errealitate apirilaren 21. Zenei bihozkadak esaten dit, baietz. Baietz. Ilusioa gara, pasioa gara, determinazioa gara, prestakuntza gara, etorkizuna gara. Eta bai, aldaketa da orain da aldaketa. Bi galderatxo. Pentsatu, hemendik eta igandea bitarte, eta konbentzitu besteak. Orain ezpada noiz izango da. Guk egiten ez badugu noiz nork egingo du. Benga, aldaketa da orain uste zaituzte eta Arkaitz Rodríguezetik. Berak esaltu
dut, eta ez dakit kanpaina berotzen ari den, nereak esaten zuen bezala, baina hemen bederen sekulako beroa egiten du. Presta zaitezte irudipena baitut, are gehiago berotuko dugula giroa. Niretzako plazerra da, hemen Arrasaten egotea, duela 4 urte ere egokitu zitzaidan, orduko autonomikaen kanpainan, orduko hartan Maialen Iriarterekin partekatu nuen eskenatokia, eta orduko hartan ere esan nuen, behar bada ez duzu gogoan izango, ez? Niretzako plazerra dela hemen egotea, behar bada arrazoi bikoitz bategatik, ez? Bata, zoragarria delako, patio hau horrela ikustea, eta bigarrena, nik kariño berezia diodalako Arrasateri, ez? Hemen ikasi bainuen, hortxe honintzen ikasle pixu batean, sebere altuben, zuetako gehienek ez duzu gogoan izango, baina konbentzituta nago, orduko tabernariek bai, ondo gogoan izango dituztela karpetoen osteguneroko trikipoteoak. Tira, gaurko hitzartzea nire amonari buruz hitz egiten hasi nahi nuen. Beharra da bakarren batzuek entzun didazue esaten, ekitaldi ezberdinetan errepikatzen ari naizelako, baina uste dut gaurkoan ere merezi duela, Arrasaten ere merezi duela. Orain esatera noan hau esatea, berehala ulertuko duzu zergatik. Mi abuela, decía que quería comenzar hablándoos de mi abuela, enseguida entenderéis por qué. Juana Bravo Herrera formaba parte, al igual que muchas de las aquí presentes y que muchos y muchas arrasatearras, de las decenas, si no centenares, de miles de personas que allá por la década de los 50, 60 del siglo pasado tuvieron que abandonar sus pueblos en Andalucía, en Extremadura, en Castilla, en Galicia, en muchas ocasiones huyendo de la miseria, y vinieron a este país, a este pueblo, a Euskal Herria, en busca de una vida y un futuro más dignos. Centenares de miles de personas que con su esfuerzo y sacrificio han contribuido, y de qué manera, a levantar este país y a hacer de este país un país más justo y más próspero. Y lo digo porque creo, sinceramente, que en este país no todo el mundo, y no siempre, lo ha tenido suficientemente claro. Pero lo digo fundamentalmente porque creo que es de justicia decirlo, reconocerlo y valorarlo. Por eso yo hoy, también hoy, aquí en Arrasate, quería comenzar rindiendo un pequeño homenaje, no ya a mi abuela, que también falleció hace escasamente 3 semanas, sino a esas centenares de miles de personas, a esos centenares de miles de ciudadanos y ciudadanas vascas. Homenaje que quiero hacer extensivo a esas otras decenas de miles de personas que ya entrado este siglo XXI han venido y continúan viniendo a nuestro país, a este pueblo, como digo, en busca de una vida y un futuro mejores. La izquierda independentista, sí, siempre ha tenido claro que vasco y vasca es toda aquella persona que, independientemente de dónde haya nacido, vive y trabaja en Euskal Herria. Pero es que la izquierda independentista sí tiene muy claro que aquí todos y todas somos absolutamente necesarias para construir una república vasca de libres e iguales. Una república donde en absoluto importe dónde ha nacido cada uno, cuál es el color de su piel, ni siquiera cuáles son los colores que le emocionan. Una república donde, a fin de cuentas, lo único que prime y cuente sea la voluntad y la disposición de participar de la construcción de un proyecto nacional, de un país, de una república más justa, más libre, más igualitaria, en definitiva, mejor. Hauteskunde kanpainak, guretzat, ezkerreko independentismoarentzat, une aproposa dira, besteak beste, Telesforok esaten zuen bezala, bidean istant batez gelditu, ingurura begiratu, eta nondik gatozen eta noragoa zen hausnartzeko. Nik gaurkoan, azken aldi honetan, borroka eta lan eskergaren ondorioz, lortu ditugun 3 aurrera urrats edo 3 lorpen handi ekarri nahi ditut
ona. Batetik, martxan da aspaldi honetan izpide izan dugun herri bulkada berria. Arnas berritzen ari da, indar berritzen ari da, egitasmo nazional herritarra. Aberri eguna, gazte topagunea, martxoaren 8, martxoaren 3, aspaldi honetan, herri honetan izan diren mobilizazio erraldoi andana hori, edo urrutira gabe joan dene uztaian, turraren pasaeran, herri honen bide bazterretan pilatu ziren dozenaka, milaka lagun horiek, zerbaiten erakusgarri dira. Loratzen ari da Euskal Herria, loratzen ari gara Euskal Herria. Hori bakarrik ez, aspaldi honetan egindako lanari esker, zabal-zabalik da lurralde ereduaren gaineko eztabaida Espainiako estatuan. Zabal-zabalik da lurralde ereduaren gaineko eztabaida Frantziako estatuan. Eta noski, zabal-zabalik da burujabetzaren, gure nazio eskubideen eta aitortzaren gaineko eztabaida hemen Euskal Herrian. Eta horri esker eta horren ondorioz, parez pare daukagu aukera, parez pare daukagu erronka, gure burujabetzaren bidean aurrera urrats edo jauzi handi bat egitekoan. Bigarrenik esan du Nereak ere, indartzen ari da ezkerreko subiranismoa, indartzen ari da Euskal Herria Bildu, baina baita Euskal Herria bai Ipar Euskal Herrian ere. Ezkerreko independentismoa une honetan Euskal Herri osoa aintzat hartuta lehen indar politikoa da. Ezkerreko independentismoa hemen, Hego Euskal Herrian, irabaztetik dator Gipuzkoan, irabaztetik dator Iruñan, Gasteizen eta dozenaka herritan. Eta ezkerreko independentismoak une honetan agintzen du Iruñan, agintzen du Galdakao, Arrigorriagan, Oionen, Urruñan, Uztaritzen eta beste 117 Euskal Herrietan. Hori gutxi ez, eta inkesten arabera, dagoeneko ez du inork ukatzen ezkerreko independentismoak datorren igandeko hauteskundeak irabazi egin ditzakela. Nork esan behar zuen hori duela urtebete edo 2 urte eskas. Bada, horixe da errealitatea, horixe da erronka. Ezkerreko independentismoak irabaz ditzakela datorren igandeko hauteskundeak. Eta hori, azkenerako emaitza edo zein delarik ere, bada garaipen bat bere baitan. Azkenik, hirugarrenik balantze, azkar labur honekin amaitzeko. Kostata, baina herri honek lortu du. Aspaldi honetan estatuek indarrean izan zuten dispertsio eta urrunketa politikarekin amaitu. Eta elkarbizitzaren eta bakearen eraikuntzaren bidean aurrera urrats handiak egitea. Hemen bertan, Arrasaten, biktima guztien aitortzarako eta memoria inklusibo baten eraikuntzarako egindako urratsak horren lekuko. Puntu hontan nik besarkada bat eta esperantza mezu argi bat bidali nahi diet Euskal presoen senidei, baino baita ere oro har Euskal gizarte guztiari. Estatuak boteretsuak dira, bai, baina ez garaiezinak. Herri mobilizazioarekin, herri aktibazioarekin eta ezberdinen arteko elkarlanarekin herri honek lortuko du bakea, herri honek lortuko du askatasuna eta herri honek lortuko du preso, ieslari eta deportatu politikorik gabeko etorkizun bat. Ez egin zalantzarik. Horren bestez, hauteskunde hauetan, aukera paregabe bat daukagu, aukera berri bat daukagu, askapen nazional eta sozialeko prozesu horretan, bide luze horretan, urrats berri bat egiteko. Esan du Nereak ere, etengabe errepikatzen ari gara, gure herriaren parte honetan, aldaketa bat behar da. Aldaketa bat behar da, une hontan gobernuan diren alderdien errelato edo propagandak dioenaren kontra
gauza batzuk ez doazelako ondo. Aldaketa bat behar da, 3 herrialde hauetan, arazoak pilatzen ari direlako. Aldaketa bat behar da, egungo gobernua ez gai agertzen ari delako arazo horiei aurre egiteko. Aldaketa bat behar da, gobernu hori, aliantza hori agortuta dagoelako. Ez daukalako ez lidergorik, ez ambiziorik une hontan parez pare ditugun erronkei erantzuteko. Baina aldaketa bat behar da, bereziki gauza batzuk sinpleki onartezinak direlako. Onartezina da, gure gazteek, beren jaioterriak utzi behar izatea etxe bizitzaren prezioa dela eta. Onartezina da, gure nagusiek, gure zaharrek, beren bizitzan zehar metatutako aurrezki apurrak xahutu behar izatea, beren bizitzako azken urteak gutxieneko duintasun batekin eman ahal izateko. Onartezina da, osasun zentroak edo arretaguneak ixtea, edo inork hilabeteak itxaron behar izatea espezializarekin konsulta bat lortzeko, edo sinpleki ebakuntza bat izateko. Onartezina da, azken batean, inork etxe bizitzarekin, zaintzarekin, osasunarekin, oinarrizko eskubideekin negozioa egitea. Onartezina da, eta guk ez dugu onartuko. Angela Davisek esan ohi duen bezala, Euskal Herria Bildu, gu ez gaudelako hemen aldatu ezin diren gauzak onartzeko. Gu Euskal Herria Bildu hemen gaude onartu ezin diren gauzak aldatzeko. Eta gu gauzak aldatzera goaz. Gauzak aldatzera goaz. Hitza ematen dizuegu. Comenzamos esta campaña electoral hace escasamente 10 días, aunque pareciera que, yo qué sé, han pasado meses, haciendo una apelación, una interpelación al resto de las fuerzas políticas para elevar el nivel del debate político, para evitar el ruido, para evitar el barro. Euskal Herria Bildu está ahí, porque este es el estilo de Euskal Herria Bildu, pero desgraciadamente volvemos a observar como algunos han tardado en desatender ese llamado. Volvemos a observar cómo, desgraciadamente, algunos vuelven a recurrir al ruido, vuelven a embarrar el debate e incluso vuelven a apelar al discurso del miedo. Nosotros nos preguntamos, ¿por qué meten ruido? ¿Por qué meten ruido? Meten ruido porque no quieren que la gente hable del desmantelamiento de Osakidetza o de la atención primaria, del problema de la vivienda o de la carestía de la vida. Meten ruido porque quieren que la gente se olvide del desastre de Zaldívar o de la nefasta gestión que hicieron de la pandemia. Meten ruido porque no quieren que la gente recuerde el amiguismo, el enchufismo, el clientelismo o las decenas y decenas de casos de Miguel. Pero sobre todo meten ruido porque le tienen un miedo reverencial al proyecto que representa Euskal Herria Bildu, porque le tienen miedo a la mera posibilidad de poner las políticas públicas al servicio de la gente. Zarata egiten dute, ez dutelako nahi, jendeak hitz egin dezan Osakidetzaz, etxe bizitzaren arazoaz edo bizitzaren garestitzeaz. Zarata egiten dute, ez dutelako nahi, jendeak gogora ditzan Zaldibarko desastrea edo pandemiaz egin zuten kudeaketa kaskarra. Zarata egiten dute, nahi dutelako jendeak ahantz ditzan amigismoa, klientelismoa, entxufismoa edo 11 de Miguel kasuak, baina bereziki zarata egiten dute beldur ikaragarria diotelako Euskal Herria Bilduk ordezkatzen duen proiektuari. Sar dezatela buruan eta onar dezatela kiroltasun demokratikoarekin. Euskal Herria Bildu indartsu dago, bai. Euskal Herria Bildu are gehiago indartuko da, bai. Euskal Herria Bildu esperantzaren blokea gorpuzten duelako.
Euskal Herria Bilduk herri honek behar dituen soluzioak ordezkatzen dituelako. Porque Euskal Herria Bildu sí es la izquierda que suma y que puede. Baina bereziki Euskal Herria Bildurentzat bai, lehenik aberria eta gero alderdia delako. Guretzat bai, lehenik aberria eta gero alderdia. Uri gabe geratu naiz. Apirilaren 21 aukeratu behar da. Aukeratu behar da. Edo botoa betikoi eman, betikoekin elkar daitezen, betikoa egiten jarraitzeko, edo Euskal Herria Bilduk ordezkatzen duen aldaketari bide eman. Apirilaren 21 aukeratu behar da, bai. Edo privatizatzen, prekarizatzen eta zerbitzu publikoak ahultzen jarraitu. Edo persona guztientzako lan eta bizi baldintza duinak bermatu. Aukeratu behar da, bai. Edo politika publikoak Confebasken eskutik eta Confebaskentzat egiten jarraitu. Edo politika eta politikoa publikoak jendearen eskutik eta jendearentzat egin. Eta aukeratu behar da, bai. Edo rotonda autonomistari bueltaka eta bueltaka jarraitu. Edo herri honen burujabetzaren bidean urrats sendoz aurrera egin. Eta guk bai, Euskal Herria Bilduk bai, garbi dauka herri honek aurrera egin behar duela burujabetzaren bidean. Burujabetza, parez pare ditugun erronkei, erronka kolosal horiei, eraginkortasunez aurre egin alizateko tresna eta bitarteko berrien sinonimo delako. Burujabetza, ongizate handiagoaren sinonimo delako, baina bereziki sinistuta gaudelako Euskal Herritarrok gure buruaren jabe izateko eta erabakiak gure kabuz eta soilik gure kabuz hartzeko munduko eskubide guztia daukagulako. Bukatzen joateko, hau ere Arnaldoren gandik ikasi dut, ardurak berari. Hiru ideia, behar ditugu buruan txertatu eta saiatu behar gara jendearen buruetan txertatzen. Hemendik eta igandera. Aldaketa posible da, aldaketa zuek, zarete. Eta aldaketa orain da. Aldaketa posible da. Pentsa, zenbateraino den posible aldaketa, Feijok, Peperen buruak, nagusiak, bigarren edo hirugarren aldiz, agindu duela, bere esku dagoen guztia egingo duela, Euskal Herria Bilduren gobernu bat saiesteko. Honen harira, guk bi hausnarketa egin nahi ditugu. Lehena, eta konpromiso argi bat, Euskal Herria Bilduk ezkerreko subiranismoak ez ditu sekula baliatuko eskuin erreakzionarioaren botoak, Espainiako eskuinaren botoak, ez indar abertzale bat, ez indar ezkertiar bat, ezein gobernutik kanporatzeko. Sekula, sekula. Eta bigarren hausnarketa bat. Pazientzia estrategikoaz, lasaitasun estrategikoaz hitz egin dugu askotan. Bada, zerbaitegatik da. Duela urtebete, Euskal Herria Bilduk, gogoratuko duzue, zalantzari gabe, Gipuzkoan, hauteskundeak irabazi zituen. Ez edozein moduz, gainera, 15.000 boto eta 5 eserleku atera baizizkion bigarren indarrari. Badakizue zeini. Ondoren gertatu zena ere, jakina da, sobera jakina da. Bakarren batzuk, esan berri dudan bezala, Peperen boto ez baliatu ziren, herri mandatu horri, herri borondate horri, izkin egin, eta EH Bilduren gobernu bat galarazteko.
hortik 2 hilabete eskasera, uztailaren 23ko hauteskundean, Euskal Herria Bilduk, bigarren indar politiko horri, 15.000 boto ez, 31.000 boto atera zizkion. Datorren igandean, ziurrenik, bigarren indar politiko horri, 31.000 boto ez, desiente gehiago aterako dizkio. Eta nik gauza bat ziurtatzen dizuet. 3 urte barru, ospatuko diren udal eta foru hauteskundetan, Maialen Iriarte Okinena, Gipuzkoako aldun nagusi izango da. Ziurtasun osoz. Beraz, lasaitasun estrategikoa, pazientzia estrategikoa, iristen ari gara, ez daukagu presa berezirik, gu xirimiria gara, gu marea gara, apurka igotzen dena, baina igoko dena. Bigarrenik, aldaketa zuek zarete. Herri hau ona iritsi baldin bada, duela 60 urte, belaunaldi batek, eta mentxe ikusten ditut Txiron eta Ino, belaunaldi batek herri hau bizkar gaineratu zuelako, eta frankismo betean, ikastolak, kooperatibak, helduen alfabetatze eskolak, langile borrokak, eta abar luze bat martxan jarri zituelako. Herri honek aurrera egingo badu, izango da, oraingo belaunaldiok ere, gauza bera egingo dugulako, herri hau bizkar gaineratuko dugulako. Horregatik, dei egiten dizuegu, noski, Euskal Herria Bildu bozkatzera. Baina hortaz, haratago, dei egiten dizuegu, zuen burua, ezkerreko subiranismoaren baitan antolatzera. Bakarren batek esan zuen bezala, soilik herri antolatuak lor ditzakelako helburu handiak. Horregatik, bozka EH Bildu, dei egiten dizuegu antolatzera, eta dei egiten dizuegu, orduko belaunaldiak, bere buruari egin zion promesa bera egitea. Guk ez dugu etxiko, herri justu, aske eta berdinzale bat lortu arte. Guk ez dugu etxiko, libren eta berdinen Euskal Errepublika hori eraiki arte. Eta orain bai, bukatzeko, zenbatetan ez ote dugu amets egin onartezin den oro aldatzearekin. Zenbatetan ez ote dugu amestu herri justu, berdinzale eta askeago batekin. Zenbat negar, zenbat borroka, zenbat malko ez ote ditugun isuri, bereziki hemen Arrasaten bide luze horretan. Gauza bat eskatu nahi dizuet. Hemendik eta datorren igandera, kalean, lantokian, ikastetxean, auzoan, begira jozue, alboan duzuen horri, eta esaiozue. Lagun, unea da orain. Emakumeak, gizonak, langileak, langabetuak, pensiodunak, gazteak, askoz gehiago gara, indartsuagoak gara, elkarrekin gaude, eta gure unea da orain. Ez dugu itxoingo 4 urte gehiago, ez dugu itxoingo 8 urte gehiago, ez dugu itxoingo 40 urte gehiago. Unea da orain, unea ez da etorkizunean, unea ez da garai abstraktu bat, unea ez da izan liteken zerbait, ez da izan beharko lukeen zerbait, ez da bihar, ez da etzi damu, ez da datorren astean, unea da orain, unea da orain, unea da orain, unea da gora Euskal Herria askatuta, gora Euskal Herria Bildu, gora herria! Peio Txandiano kanpo izango da Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hurrengo lehendakaria.